uste dut toki ona dela gogoetak egiteko eta aurrera begira jartzeko ere. Orduan nik uste euskaldunontzat puntu eta erabaki importanteak hartu zirela 78an eta beraz hori gogoratzeko ere bidea ematen digu eta nik uste dut hemen egin beharra zela batez ere euskara batuaren inguruko gogoeta hau. Esan baldin badetik orain dela berre, 550 urte sortu zela Arantzazu historiko modernoa, kulturala, soziala eta espirituala nahi baldin bada, ba horren historiaren azkenean gailurra ez dut esango, baina gailurretako bat, hemengo mendietako gailurretako bat dela gaurko ekitaldi hau eta alde hortatik Arantzazurentzat berentzat oso aitorpen importantea da Arantzazuri egiten zaiona. Bueno, gaur etorri beharreko egun esan, irutzen zait suerte handi dela 50. urte hurrena gure belaunaldiari tokatzea, 100. urte hurrena ere guri tokatzea eta hoi bertatik bizitzea lujo bat eta utzi ezina. Euskara batua ari zarete gogoetan, 50 urte, 78ko hartatik, zertan dago euskara batua gaur egun? Nik uste dut aurrera pausuak, ni behintzat orain begiratzen dut eta esaten dut 50 urtean nola erdietzi den hainbestereneko bidea egitea, orain dik badakigu asko falta dela, eta badirela hor noski puntu aulak konpondu beharko direnak, baina nik uste dut pausoak 50 urtean herri gutxi izanen direla hainbesteineko pausoak eman dituztenak. Berea kasu guztiekin noski, eta begiratu beharko da hori ere nola moldatu behar diren, eta behar bada lan bat egiteko dago, divulgazio lan bat, zer den euskara batuan ikustu dut berriz ere behar bada gogoratu beharko dela eta noiz nola erabili behar den eta noiz nola euskalki bakoitza ere. Bueno, euskara batu ditu euskara dituen problemak. Hau da, nik gainera uste dut euskara batu konzeptu hori behar bada utzi beharko genukeela. Esan nahi duaz, zera, Italia eratago eta gero daude Toskanoa edo Napolitanoa edo euskalkiak, ez da? Orduan, baina bueno, horrela jarraitzen dugu, ez dute nahi sartuko ez da bide horretan, baina bueno, esan nahi dut alde horretatik esan nahi dut bakarrik. Horixe, etorkizuna debegira euskara batuak euskarak ditu, euskara dituen problemak eta dialektu dituzten problemak, ez da? Orduan, alde horretatik nik uste euskara aurrera bultzatzen baldin badugu, bueno, eta egin den bidearen bidetik uste dudanez, euskara batu ondo joango da. Baina euskara bera indartzen, biziberritzen eta garatzen ez baldin badugu euskara batu alperrik izango da. Irutzen zait eta goizean izelari batzuk esan dute, eta nik uste asentatutako zerbait dela eta bere garrantzie saieste zina da, osea, ez dau zalantzan jartzeik, eta irutzen zait asentatu dela eta gaina urte hurren honek ematen diola, ba, nola esan, euskara batua zalantzan jarri duten horiei edo pixka bat begi zabaldu eta ba benetan behar dugula jabetzeko aukera, ez da? Euskara batuaren beharra derrigorrezkoa dela eta premiazkoa dugula. Zait gaur egun goiaz edontzat, euskara batuak ze pixu dauka, erreminta gisa, nola bizi duzu euskara batua? Nik uste euskara batua dela funtsezkoa gure lanerako. Euskara baturik gabe ezin genuke gure lana egin. Hori bai, iruditzen zait, batzutan zuhurtzia handiz jokatzen dugula idazleok. Hau da, ez garela ausartzen euskalkietatik edo hizkeretatik heldu diren hitz horiek hartzen. Hau da, oso eredu gipuzkoarra daukagula, oroar, hori iruditzen zait, eta salbuespen ederra gaude, baina iruditzen zait, alde horretatik euskalkietatik heldu diren hitz guztiak batuarenak diren aldetik ausardia gutxi dugula oroar idazleok. Eta gizarteari begiratuta, ez dakit euskara batuaren irudia nola ikusten duzu? Badaukan onarpenik,
hobetu beharreko utxuneak badituen oraindik. Nik uste dut mundu akademikoan erabateko onarpena dela. Bai, iruditzen zait euskarak berak duela gabezia bat eta ez dela zuzenean lotuta batuarekin erregistroena. Nik uste dut hor lan handia dagoela egiteko eta hizkuntza minorizatua den aldetik, ba hori, ba aldaera edo egoera bakoitzean erabili behar den ba hizkera mota hori ba garatzea dela ba erronka nagusia nik uste gaur egun.